Eguerdion, Euskal Herria eta ongi etorria txorienera. Hemen gaude, Patrizia Viteli eta Zigor Iturrieta. Azkar, kosinatzen hasteko prest, bestela, hemen dagoen untziak, martxa ingo digo. Bestot ikusten nik askarra, untzi hori. Ez? Lo egiten dau, siesta botatzen. Siestan dau. Bueno, bai, untxia karri zuego egia da. Ni gure etxean ezetan dut, askotan jaten du, eta ero harakinekin deitze egiten duzu, eta ez da haragi bat jendeak gehiegi eskatzen duena, eta nik aukera bat emango dizuet. Untxia saltzan prestatuko du, siape saltzan, eta ero batata batzuk lagungarri, hemen, gogoan eukala patata egiteko, ea bengo zeiten dituan, honek nola dea, Liondarrelako patatakin. Hau, azteko, berorrek zerrin behar digu? Nekin gitxut, kuiatxo beteak gerreziarera da. Beraz, barazki jalia dan errezta bat, holan kuiatxoa, gazta, oreganoa, xinplia eta goxua. Vale. Oso ondo. Bueno, az gaitezen lanean, eta lehen errezeta horrela joango da. Untxia gatzez da piper beltzez ondu eta lapiko batean gorritu. Atera zatiak, gurina gehitu eta baratxuria eta kipula erregosten jarriko ditugu hor. Jarraian, kipula erdi erregozita daunean, barren gorriak laurdenetan moztu eta bertan erregozi. Irinko jarakaba gehitu, siapea, ardo zuria eta hau elurruntzean untxia gehitu eta saldarekin bustiko dugu belarru zaintzuekin batera. 30 minutuz egiten utzi eta eginda dagoenean esne gaina gehituko diogu gatz puntuan jarri eta gordingo du. Lagungarri moduan kipula erregoziko dugu, patata xerra finetan moztuko dugu, uretan garbitu eta kipula erdi erregozita dagoenean patata gehitu, pare bat minutuz erregozi eta ero labean sartuko dugu gurin pixkatekin gainean jarrita 200 gradutara 15-20 minutuz. Hau esan da, ezer baino lehen nik untxia osorik ekartzen dut beti eta hemen, hau ez dago errezetan, kipula erregozita daukazue, honekin baratxuriarekin, da ondo erregozita. Nik, barren guztiak, hemen dauzkaula. Gibela. Hauek, bihotza eta birikiak. A ber, bihotza zera dan? Bihotza. Ai, bitu. Txikixe, tamainan. Bihotza. Eta hauek, birikiak, birikiak, hemen daudela. Hau, eta gero, giltzurrunak, hauek, pusketatan laukitzan moztu, eta kipula horretan salteatu egiten ditut, eta patxarra, olako ardo gozo bat gotatzen diot, eta hori lurruntzen denean, hau gure etxean beti zerbait den zerbait da. Olako pate bat edo ingo zu? Ez. Gero la pusketatan, eta gero hori horrela jaten du, kipulatan. Hau, karri zuet, gero momentu batean, hemen naukenez, aprobetxatzeko. Hori esan da. Untxia, hemen txaukagu. Osoa, buru eta guzti, ekusteko katua ez dela. Hori garrantzitsua da, ez dela katua sartu aldizute. Gatza eta piper beltza botako dugu, lapiko bat, zu bizian da gorritu ingo du. Txikia, oso, hau txikisa zen, Hori, katua ez dien txikisak. Bueno. Danetatik badago. Saietzetan aberitzen da. Untxianak, saietzak, zapalak dira, eta katuanak borobilduak. Kontatu diatena, nik ez dakit, nik ez du jan ino eskaturik, entzun da dudana. Hori esan da, gorritu ingo dut hemen, eta gero atera eta kipula eta baratxuria hemen erregosten jarriko ditu. Ondo, egisa da, segorrak esan daben bezala, untxia ez dala holan aragixetan jendeak geixen eskatzen dauena, arakin batei galdetzen botzazu, geixa batarako da, nik uste dut, oieskua, txarrixa, txala, arkumia be, nik uste dut, untxixa baino geixa. Gaur egun, indio jarra ere, suposatzen dut igual gehiauta dana. Egisa da, indio jarra bitxu, bada osatolan injarratu dauena azken urtiotan, nahiz eta ez izan betidanek ezaken, nik uste dut, amamai edo amai galdatzen dutzat, ez da belago indio jarra. Da gehiago gure belaunaldiko zehozer, ez? Edo, gaur egungo zehozer saltzen dana. Eta alatabe, untxixa bada, alategi xan, aldosun aurkitzu, aragi osasun txuenatariko bat, eta bebai, jasangarri xenetariko bat. Osea, ezkenean, bada, kolesterol gutxi hauka, koipia, ikusi daiken bezala SB, baina proteinan oso aberatsa da. Gainera, animali txikisa danez, kaloria asko ez dauka, asko ezaitxu betetzen, eta, untxi izurritiak dienez. Eta, hori, jasangarri xabe bai bada, ez? Azkenean, izurritia bada, untxiak pila badauz, berez, izatzea gomendatzen da. Baina jentia, basoko untxia jaten du inok? Jango dago, ez? Ez dakit. Hemen, ez dakitik, hemen oso gutxi baso, eta untxia, eta erbiak, hemen ez kanpo aldera, hori jone jakengo, baina hemen bentsat nik uste dut hemen erbirik eta ez da rapatzen da.
Bai, gero hemen, bueno, dendetan arak, supermerkatutan eta... Bai, untxitegitakoa, gainera, Euskal Herrixan, hemen txeba, euskau, 20 untxitegi, desberdin Euskal Untxia marka betetzen da bienak, berez gainera daukau, hori, untxia bertokua. Ne koinatuak suhiltzailea da, denbora libria dauka, eta berak auki ditu hobby pila bat. Bai. Bueno, parapendian instruktorea atara zauen. Gero ibili izan hor, burdinakin eta suakin eta holan, lauburuak eta itzen. Eta, joan zan urtean, untxiak erosi zitxun, eta nahi ibili izan, untxiak azten da holan. Baina, bueno... Eta hortaz gain, suak itzaltzen ditu eta katuak zuaitzetatik jisten ditu. Hori da. Eta zigor, zuk untxi bat larrutu dozun ospatx. Bai. Zuk zeuk edo ikusi? Bai, hori gure txian hori, bueno, tiak ero tiok egiten zaen, baina, bueno, ni tia bibik erakutzi sortzat. Bai. Eta gure txian beti indago hori, zintzilikatu. Eta gero, bueno, hankabatetik, beste hankamuturrek eta moztu. Eta goiti bera, bueno, soinekoak entzen diezu moduan bati, tiraka, horre, bueno, belarriak eta moztu imarria, azkenen buruka, azkeneko tiraka da nor belarriak txak, moztu iten dio, ez dira ataratzen, soineko ez da ataratzen. Eta nik enekina da, eta lehen jonekin itzeiten beraita... Soinekoa oberokisa igual hori. Hori da. Ba, jonen aita harakinan zan, eta nik enekina hori ez dut ezagutu, arategietan untxia lehen izaten zan, momentuan larrutzen zan. Eta egia da untxia konserbatzeko, oskaioan da, oberena da, hil baduzue, ez baduzu jan behar, azalda guzti, larruta guzti. Eta gero behar duzunean, larrutzia. Baina nik hori ez dut ezagutu, nila ez ditut, arategian da beti ezagutu dut, larrututa. Eta gero hori, beti zintzilik, hanka batetik, gantxua jartzen denionan, eta goian martu, eta eta gero kendu ju. Osa, bi modu desberdin dauz, hori Euskal Herrixan bai eskegiten dala, baina gero, adibidez estatu mailan, nik ezagutu dut, edo nik ikusi nauen lehengo aldiz, larrutzen untxi bat, izan zan gainera, maixan. Tripatik hasita, hola entra, hor behar hankak eta muturrek eta moztu, eta tripatik eta tiraka da gero jutea, eta hor bustanean da lagundu behar diozu, pixkat, eta hori, eta beste bada, belarretatik atzekaldetik, eta bizkarretik labanarekin bebai lagundu da. Nik tiraka ikusiot, hori izan zan. Tiraka, hasieran moztu, baina gero tiraka iten da, kras. Zagi, niretako izan zen, nire trauma holan handi bat, gaina zure herrikua da nire aman lagunan Maribelen amak. Bai. Basa euskon untxixak, maskota, nik pentsatzen inozentien dintzen umetan, eta pentsatzen maskota bezala. Eta Maribelen amak, nik aukiko nitxun 8-9 urte, berak, 89 Eta esan zoztan, betxu, etorri, eingo gaurko baskarixa. Eta hori ikusi nauen nik. Osa, larrutzen egan, zeure aurrian larrutu zaben. Osa, ez da trauma bat oran, untxixa jarraitzeo jaten eta dana, ez ostan. Baina, umetan niko goratzeot, hori trauma bezala. Beraz, bueno, baina, holan ikasten die bai gauzak eta baserriko kontuak. Eta holaxe, eta alatabe, gurin pixkatona, da azkenean, honek ez, sukuak ateratzeko. Bai, eta gero hemen kipulakin, kipulak altzatuko dio eta baratxuria dena. Ez, esango notun, bueno, modan bebai jarri ziela, untxiak maskota bezala izeten, eta nik, txakur baten gauzea, katu baten gauzea eta ulertzen dut. Ze untxixak lana bie dau, azkenean... Ez dakit ez dut etxien euki untxirik, segura. Bau, die zikinak... Bueno, bai, a ver, gu kaiola neukiten gendu zen da... Claro, horrek ez da behikatzen hemen inbiozu txixa, hemen inbiozu kaka. Eta etxian zelan dugu, oza, jendiak etxian nola... Edo zen... Bai, azke etxe guztitxik? Bai. Edo terrazan, benetan. Bueno, edo gizotze, gela bat edo, baina nik ezagutu ditxudanak behintzat oso zikinak, eta hori, azkenean, bueno, arreta bie dabe, ez? Hemen julenek idoian jartzen dau. Ez, egunean bitan ure saldatu behar zaie, jaten egunero, bueno, a ber, hori txakurra eta katu bai bai, julen, osea. Baina, bai, eta hemen jartzen dau, hiru aldiz egunean garbitxu biozu euren etxetxua. Orduan, nik ezagutu jendia, kosta ditxagakola, oia itxia goixetan, eta lavadora jartia aztien bitan, baina... untxixai, 3 aldiz etxetxua garbitzia, ostras, aldapaz gora... Patri, nik ezagutu dugu jendia txian ez duela iten ezer, baina bere kotxia dagoela... Garbi, eta azte bururo kotxia pasatzei trapua eta brillante. Hori bai, etxian ez eskatu ezer itxeko. Apostu egin got,
100%, zuk ezagozun kasuetan, gizona diela. Bai, ez da? Bai. Ez abiz gaizki, ez abiz. Bakit. Eta nik esaten dio, me cago la leche. Beraiekin etxe baten egon da, no? Eta gero, jakin nolako da dien, da gero, logela kotxia bezalokingoa zen, no? Bikainen emango ginetik. Nire amak esaten dau beti, zuk ikusten zuelan kaletik jendia, dotore, holan jantzitxa, eta gero, hortaz ez da fiau bir, ze gero etxie auskal honora daukien. Ni lagunekin joanaz, hori, etxe rural batera, bakarrik asteburua dala, igual barikutik domekara, eta esan, oporretan gauz, asteburua da, eta 2 gauza ekarri itxuzu motxila baten, ni zurekin enintzen joango, eskinera ben. Patri, elkar bizitza azkenean bikotearekin hori da. Kuadriakoak maite ditugu, zeberaiekin iten duguna bakarrik. Jan, parranda eta bakoitza bere etxera. Horreiti maite ditugu, horren beste gure kuadriakoak eta ditugu hor idolatratuta. Beraiekin, astetxo bat, etxe batean pasatuta ero, igual, kuadrian horre... Igual erlazio aldatu ingo zan. Eta horregatxi, maskota ukitziak, bikote baten, badau talde lana, ez? Zuk hau itxeozu eta nik beste hau. Ondo. Banatzen dugu lanak, da, ondo. Karo, zuk maskota batekin, ezin jozu olako gauzakein. Orduan, maskota aukeratzeakotan kontu zibilibida, segero ikuste ditugu kanpaina pila bat, nola jendiak atze ditun, untxia, zulako potxolua da ze suabia, da ze ona, da ze argazkitxetan, ze ondo ataten dan, baina gero ikusitxa zenbalan daukan etxia zelan uste dutzun, jendiak gero itxe ditu askatu kaletan, gasolindegitxetan txakurrak, eta olako gauza pila bat, hortan, mesedez, ontxe gabonak izan die. Umeek eskatzen bai zue eta maskota bat argi izan, zue zainduko duzu. Osa, zue behar duzu lehen izatea. Alesekin lehen izaten bere, Madrilen hor, Casa del Camponen hor, untxiak, dozenak eta dozenak, landetara jute mazate, kanpinera ero juteko raukera juntu izan basate, han kanpinetan eta goizeko 6etan atatzen basate inoiz, ez da zematu, nik ekirekin umaten kontatu genituen 50 piku. Ostras, igual bardina izango zan, Ez berdina. Errezeta nola doan. Hemen. Errezeta zan, tipula. Tipula kontua dira hemen. A ber, hau da, untxia, indogu gorritu, gero gurina gehitu dugu horra, eta kipula txiki eta baratxuria txiki hemen erregosten. Hemen bestaldetik daukat, hau izango da guarnizioa, liongo erako patatak. Orduan, jarriko dut kipula erregosten, eta gero ingo ditut patatoiek mandolinakin xerrata moztu, hemen sartu pixkat erregozi, eta gero labean bukatuko dira, gurin pixkat gainetik bota ondoren. Eta hemen, barrengorriak, laurdenetan ero moztuko ditugu, sartuko ditu hemen, hau izango da azkenean lagungarri moduan jongo dana gure untxiarekin, patatekin batera, eta ingo ditugu hemen, 3 minutu zerolan pixkat erregozi, eta gero irin pixka botako dio zurgatzeko hemen bota dugun gurina eta gero loditzeko saltza, eta ziapea ardo zuria gehitu, gero untxia barrura, eta hemen daukat, lehegunean ingen duen salda zoragarri hori, nola da, ingen duna katilluan horre sopa zoragarri hori, tipula sopa. Bai, ez. Bale. Foarekin da ingen duena. Osona. Izoz gaioen eukan, eta gaur, berri gurek. Eta tipula holan pila bat ikusten zuten ez? Zuk normalian nola gordetzen da zu tipula? Etxienta. Nire etxian, badakit teoriak diola ez, nire etxian dago patatekin batera, holako armairua daukau, batera, otzara batean dauz, bia batera, elkarri ikutu iten dira, harreman oso hona daukate, patatak eta kipulak, elkarrekin daude gure etxian, ilunetan. Berez, zientziak hori ez da gomendatzen, patatan alboan jartzen bozu, azkenean patatak ernaltzen die askarrau. Oskaiuan ezin dira gorde, naiz eta nik oskaiuan gordetzen ditudan, zenik egitza da, ez dutela normalien, tipulak eroste ditudanean ez dut sakukada bat erosten, 4 kilokoa eroste ditut, horrek 4 etorten dienak, edo 3 etorten dienak. Berez, normalian, hastien bertan jate ditut, eta oskaiuan gordetzen ditut, da listo. Oskaiuan berez, bigundu eta usteldu itzen die, askarrau. Baina, nik izate ditut, da ez da bezebe pasetan. Armairutan bestaz, azkenean tipulak bide daue, airie, aireztatzie. Niriak ez daukate, inungo ari. Ez daukate. Berez hori da, hobeto kontserbatzeko. 6 hilabetetan, holan tipula ondo egoteko, eta berez, gomendagarritxena da, fresko egotia, aixi aukitzia, eta berakatzen onduan. Hau da, baratxuria eta
eta patata ez. Baratxuri eta tipula, normalian, elkarrekin. Vale. Bai, zehantzeko giruan, nik tipula, bizialdia. juten naizenean, frutaren da, pare bakilo, 3 erosten ditut. Eskate jo, pare bakilo, 3 jartzen. Bai. Horrekin 3 egunetako daukat. 4 egunetara. 3 kilokin 3 egun? O 4. Kilo eguneko? O 5, segun. Eske ni etxean, nahi dut esan, hori da azkenean, jendiak ez dakit, zenba denbora izaten du kipula. Holan, patatakin ero, patatak ernatzeko, patatak ere, gu etxean jatengo, jaz. Ja. Eta orduan, ze izan behar dituzu, asteak izan behar dituzu elkarrekin. Nik asko jota patata batzuk eta kipula berdina eta patata berdina elkarrekin daude, asko jota gure etxean astebete. Ja. Bestela ez daude. Orduan, eta horrez, 6 hilabete, iraungo dute 6 hilabete. Norra goten da 6 hilabete kipula batzuk etxean dauzkala. Eta gero, igual asko erositxu, edo ez da, nik tipulan kasuan egisa da asko, oza, kilo bat eguneko ez, azkenean zuk kalkulau kipula bat, holan, megutxi gora bera, diela 250 gramo, 300, 200, tamainan da bera, baina hortik joaten dela, berez kilo bat egunean dia, 4 tipula, nik ez ditxuta inbeste jaten, baina gisa da gure etxean asko jaten dela, eta nik pentsatot etxedanetan, ze azkenean oinarri da gixatuetarako, zaki entzalada baten dako, bueno, badanantzako, ez? Guk, eta... Hortik, bitu, esan duzua, irestatu eta hori, bai. Etxean, baserrian, zintzili daude, zabaian. Horretako bai. Ilune, bueno, ez da sartzen da argia, zerbait, baina leku fresko batean, eta zintzilik, eta bakarrik. Onena. Eure bakarrik. Onena, eta nik bitxu kalkulatzeko lan zema gauza izate itxudan, zema kilo erosita, lehenko gunean, bueno, gaur goizan komenta dotzut, eskatu nitxun lehenko gunean, Valentziara zuzenian, ekoizle batei beti eskatze dotzat, laranjak eta mandarinak. Bai. Bueno, eskatu nitxun Juan San urtian, ez, eskondu baino lehena, eskatu nahi ja zizienian olan denbora dira, eskatu nitxun 10 kilo laranja zukuanak. Bai. Egisa da hori, nahiko azkar kontsumitzen dugula, ze Denisek egunero eraten da zukua, nik bebai modexente, eta 4-5 laranja zukuko jate ditugu. Osa, zukuak haundixen. Baina, bueno, lehenko gunean eskatu nagoen, 10 kilo laranja zuku, eta esan, 10 kilo mandarina eskatuko du bebai, bixak, ostras, eldu jatenian sakukadia, 10 kilo mandarinana, ontxe bat, dano oparitzen ona ekarriko ditut, zukua bebai, bakit aukeria dauela eitzeko, baina laranjak baditut, beraz, bueno, family xai, lagunei, zuk nahi baditzuzu laranjak, ekarriko ditut, Alberto zuretako bebai, hemen ekarri ditut 5, gaur eolan 10etako eitzeko, eta horaxe ibiliko gara. Bueno, ostra, esan da nizun aldaketen berdeula, ni 5 kilo aguakate eskatu ditut, badaukat hor lagun bat ekoizlea baita aguakateak bereak ekartze itxula. 10 aguakate, 10 mandarinan truke? Ikusten dut. Ez, nik ez dut egusten. Zigor, bai, ingo. Kotxekuak egiten duena nazten naizenean, rekalkulando. Hortik ez. Eta hau ni egiten nahi naizena ez zazu egin. Zukaldario badauka goitxura hau, txarra hau. Eskularrua aukitzen bazu. Eskularrua, Saltzituzte aluminozko batzuk, horrek aproposa. Berez gailu bat ekartzen du honek hemen. Bueno, baina badauz eskularroa bai. Bai, hori noke, olako eskularroa no. Profesionalak eta nik ikusi ditut. Bai, eskularroa daukate, arakinak. Ez, nik ikusi dut bidixuak jendiak. Patatak egiteko horrekin? Bueno, patatak edo beste barazki batzuk, hola nahi txeko. Bai, mandolinak, erabiltzeko. Bueno, barren horreak, kontua da, hemen ni, dauzkate, tita hemen, lau, aukipula gutxingo dut. Gero egiteko. Bueno, barren gorriak eginda. Holan beharrauza batzukin, naski goxua. Baina, bueno, ez, guazen ugutzera. Irin pixka bat, zurgatuko du azpiko koipea, eta bain, botako dio, ziaperara da gaurkoa, orduan, ziapea koiarakada bat, koiarakada txiki bat. Koiarakada eskusabala. Bueno, bai, potean zegoen guztia bat. Erabizu. Eta ardokopa bat, hau, igo ingo du honi, zua igoko diogu, eta ardoa erdi lurrunduta dagoenean, untxia sartuko du, hau, hemen garbituko du, erabilita, eta basaldarekin busti, eta gero izango da bakarrik, boixe, untxia hau txikila nik uste dut, ordu erdian ero, egin da izango dugula, hemen por, eta gero, zaporea emateko, bekarri dut olako belarru zaintzu buke bat, kasu honetan dauka erinotza eta gero, bai hori da, erinotza eta eskaia, hauek sartu gizkio, baina zuek gustuko belarrak erabili, eta ez badu zuen nahi ez sartu.
eta esan dakoa, hemen pixka lurrundu ondoren, untxia barrura, tapa jarriko diogu, justu estalingo dugu, iepa, estali, baina ez saldakeirik ez du izan behar, kontutan izan da, gero esne gaina botako diogula bukaeran. Vale. Hau da, egin da dagoenean ja, esne gaina botako digu, irekin aldi bat emango digu esne gaina horrekin, eta orduan, bueno, esan dezakegu hau bai da, holan, errezeta pixkat, eko frantzesa, holan, ez? Bai, ez, ziapea tartean, ziapea gurina erabili dugu, gero esne gaina sartuko diogu. Buke gakni. Buke gakni, ui. Orduan, Hau da, belar usantxuak, bai. sortan. Bueno, hau barrura, salda guztiak hemen barrura, bi buelta, eta saldarekin guzti, eta, bueno, patatekin jarrituko du. Patata ekin goitxuna da, pixkat karbitu, uretan, bere almidoia, kendu ingo digu pixkat, gero lan pixkat askatu geratzeko, ez du nahi itxastea. Eta, bueno, badoa martxan. Badoia. Kanpora. Ikulatxe hemen bebai, horre lehiongo patatak eitzeko, gogoratu. Eta, egizera, sukaldarixa estanantzat, pentsako dau, sukaldarixa bakarra dauela, ez? Kosinatzen dakixena. Baina, badauz, izaera desberdinak bebai, sukaldarien artean, hori da. Osa, estanantzako, zuke esposu inoiz kosinau, hau kosinerua da, okei, batakit multzo bardinean sartuko itxut danok. Baina, izaera desberdina dauz sukaldari profesionalen artean, eta ez profesionalen artean, eta ona hemen. Zegia da, profesionalen artean, baina gero badau izaera kontua, ez? Bata da perfekzionista. Oi. Nik hau zerentzako kalkulatu dut. Nahiko txipixea, honetako igual. Ez da gizertako ekarri duen. Bueno, hortxe, bera bakarrik idea. Oso ondo, perfekzionista, ez? Azkenean, platera perfektuko sinatzia gustatzen jako nahi, ibiltzen dela, teknika berri bat espadau ezagutzen, orduak eta orduak hori, lantzen, eta gainera, txarto ataraten bajako, somatzen jako amorru puntu bat emangoten jakola, ez? Eta batzutan be, zaila da eurei kontentu eitxia. Hau da, ez dakit, imaginau, zu kosinero esalda, eta lagunek esango daue, zelako presinua, ze honein nahi dotzat, kontentu in, da ondo jatien ere etxian, da nien azukaldarixa. Badauz batzuk, edo ze gauza gustatzen jakola, ez dakit, gonbidatu honak diela, baina, normalian, sukaldari oso perfekzionista bazara, nahi dozu bai, zuri ataratakua, Patri, nik hor esan behar dut, hori bakarrik ez sukaldari munduen. Ez horregatik esan dut, Orokorrean, hori lan guzti, nahi dut esan, olako jendea dago, sukaldaritzan, telebistan, ieltxeruak. Horregatik esan dut sukaldari profesionalak eta ez profesionalen artean, eta ez bakarrik sukaldaritzan. Zein naiz eta zuk kosinerua berez profesioz ez izen, bebai, nik ezagutzei jo jendia, ez dakit, nire lagun Jon de la Cruz, dela? Zuez, Jon, zuez. Gainera, bere, justo, bere aita ginarrebak, bere ama ginarrebak, bere nobixiak ikuste dabe programa, noixian behin, beraz, hau ikusten badabe, Jon, zutaz gabizitzen berba. Eta etxera konbidatzen dutzun bakoitzean, kosinetzen dau gainera dana, da fina. Eta plateratzia, eta gustatzen dako, errezetak eta ikustia, eta bera irakaslea da, berez. Baina kosinerua, holan tartien, nik uste dut perfekzionistan artean sartuko gauela. Gero dau, sukaldari berritzailea. Hau da, sortzailea da, ez dauka beldura esperimentatzeko, gauza barrixak probatzeko, eta horrek inoiz ez dutzu epaituko. Hau da, zuk ez dakit, igual egin jozuelako nahasketa printzipioz arraro bat, eta berak ez dutzu epaituko, ze beretako dana da abanguardista eta probatzia. Hortan bebai badauz. Gero badauz batzuk tradizionalak dienak, hau da betiko errezetak gustatzen jakiela, igual euren garaian tradizio... Arrizgatzen ez dinen jende hori. Hori da. Betikoa ondo jun bada, zertako arrizgatuko zara? Nik hor sartuko nitxun, adibidez, sukaldari ez profesionalen artean, amamak, nire amama, Tere, nire amama Juanita, arrain sopa, beti errezeta berdina. Errezeta perfektua da, eurak urtietan perfekzionatzen egon die, eta esaten dago, segatxi probauko dut, gabon honetan, zehose desberdina itxen, hau, ondo ataratzen bada, jendiari gustatzen zaio, eta gure etxeko seinaledan, ez? Sukaldari tradizionalak. Hor, eta eurendako, euskagu guk, asteazken betiko errezetak, asteazken tradizionalak, edo errezeta klasikoen egunak. Gero euskagu, batzuk hau profesionalen munduan bada gertatzen dana, sukaldari karismatikoak.
Hau da, bakitzuzuk sukaldarixak diela, telebistan agertzen dienak eta, bakitzu sukaldarixak diena, jatetxia daukienak, ez dakize, baina ez ditzuzu kosinatzen inoiz ikusi. Batzuk hori izaten dauen. Bai, eta lortu duten fama, horrela, arpegi politia izatearen da guapo izatearen. Euren bizitzan be, bai, adibidez, ingeles hau Gordon Ramsay, ebentzen dana, jatetxiak eta ipaitzen. Bateon batek pentsauko dau, hau, telebistan bakarrik agertzen da, ez dakiz, ez, gero tipo horre, bere Michelin izarra dauzka, bere jatetxea dauzka. Enpresak, liburuak, enpresa buru bat, kosinerua bebai, jendiak igual, ez dauen ez ikusten, bere programa kosinatzen da, Alberto Chicote, adibidez, bera, ibiltzen da, jatetxiak epaitzen. Ez dauka programa bat, bera kosinatzen ibiltzen dana, era gisa da, bera oso karismatikoa da. Eta batean batek esango da, zelako urpegisa, ez? Bat epaitzen da, bera ez dakigu zelan kosinatzen ibiltzen dan. Baina, badauka bere kurrikuluma hor, eta badauka bere karrera profesionala. Nola da, Jordi Cruzer hori... Masterchefekua horretaz be, horrek ez da izan, bi hiru jatetxea dauzka, ez da izan Michelin izar dauzkan. Berak, nahi beste. Horregatik, orduan, zerbait jakingo du, ez? Epaitzen da ibiltzeko ero, zerbait jakingo. Bueno, Patri, honi, hemen, gurin pixkat gehiago behar dut. Kontua da, hone behar dutela, 15 minutu, bezo, 15 ez, ordu erdi, ordu erdi, hemen, erregoziko du pixkat kipula, beste patatekin batera, beste 10 minutu zero, gatza piperbeltza botako diogu, eta hau pasako dugu gero olako labeko erretilu batera. Ona ero ona, kusiko, segun zenba daude, zorre pixka murriztuko du. Gero, gurin atal batzuk gainean jarriko izkiogu, eta labera doa, 200 gradutara, nahiko fin daude moztuta, 10-15 minutu beharko dituzte. Eta gero etorriko gara, honi, esne gaina botatzen, persil pixka bat honi labetik atera eta gero, zerbitzatzen. Hala ba. Ze pilpila lortu dugun. Txura goxua. Bota diogu esne gaina, eta gero hor beste 10 minutu eukin du, gatz puntuan da jarri dugu. Eta orain, patatak hor daude, baita, gurina bota diegula gainetik. Eta gero laberatu ditugula, 15 minutu egon dira. Eta orain, horreko, betu ni, untxietik gehien gustatzen zaien aurreko hanka. Hor, homoplatio atal hori, zati hori da, Biguntxua. Zoragarri da. Hemen hori, untxia, barrengorri batzuk gero hartuko ditugu. Hau ere, gainetik. Eta gortuak, bi guarbizio izango ditu. Barrengorriak. Eta gure liongo patatak. Hau, ninguna da bitxo, Pusketatxo bat hartu, ez? Bai. Tortzen da nirekin. Panaderak bezala, baina putxo bat. Bai, eta kipula daukate, eta gero gurina ikusi duzue, desente bota dio dela, laberen sartu baino harino. Presila danean. Hementxe. Listo, gure lehenengo errezeta, hemen daukazue. Untxia, ziape saltzan, liongo patatekin. Ziape, lion, hau. Hemen, hau. Hori, bero dao, biteli, kontuz, eta emaion. Ia ba. Hanik hemen, ez totzula apurtuko zure esati preziatua. Hori eskuekin janbarra, hemen jenda horrean ez da jango, hau, Patri. Nik untxia eskuekin jaten dut. Ziapian... Bauka ikutua? Presentzia, bai. Oso ona. Onartzen dukero, besteko jarakada gehiago bota dio dela, Ez zaukan nolan... Ziape zapore gehiagi, da beste bagitu dira. Betu nien azela oso untxi salia, baina oso goxua dau. Nik untxe ingotzu, betu, Frantziatik, Lyon, untxo bai ziapea, gurinata, joan gora, Grezia aldera. Epa. Eta ingoitxugu, kuiatxo batzuk, beteak. Pikai.
esan dut zuten bezala, Frantziatik Greziara. Eta zergatik Grezia? Nik uste feta gazta da unien tartean, oreganoa, oliba olioa, limoia da, holan, zapore horrek, gogoratzen da eskula pila bat Mediterraneoko zati horretara, ez? Eta kasunetan, errezta ez da tradizionala bertakoa, baina osagai horrek jarri gotzaten ez, beraz nik izendatu ditut kuyatxo greziarrak. Kuyatxoak erdeirik zabalduko ditugu, ebaki batzuk egin, olixua, gatza eta oreganoa bota, eta 15 minutuan erreko ditugu 200 gradutara. Bitxartian gopor baten jogurta, feta gazta, parmesano gazta, tipuleta txikitua, berakatza, limoian birrindura eta perrexila nahaziko ditugu, era kuyatxoan aragisa atara, betegarrixakin nahazi eta kuyatxoak beteko ditugu berriz laberatzeko. Beraz, esan dakoa, hemen txaukau kuyatxoak bada usonek ilargi kuyatxoak eta deitzen dienak, izaten dela horan txikitsuak, borobilak eta betetzeko oso interesgarriak. Oso gaztea zara. Ugantzina horrek erabiltzen ginen, txolopote moduan ure eramaten genuen hor, basamortuan ibiltzen ginenean bakarra. Hain zarraza da edo. Pelikuletan ikusten da, polita da. Baina, holan, kuyatxo bat daukagunean osorik, nik itxoetzen da erditxik zabaldu, holako lau itxasontziein, batzuk itxen dabe bat luzenga, baina erosu hau pentsatzen jat betetzeko eta danetarako hola nein. Beraz, laberatzeko eta aragi hau interesatzen jakunez biguntzeko, eskarra egiten da gehien. Hori da, mosketak egin eta laberatuko dugu 15 minutuan, da honek jarriko zago hori, olixua, gatza eta oregano apurtxo bat. Vale, oso. Eta berez, gero, aragi hori aprobetxatuko dugu, bai, kosinatzeko. Jogurra nungo da, greziarra izango da. Jogurra greziarra da. Nik uste dut, ez dakit non egindakoa, baina greziarra ez dakit. Hau da. Erakoa, bai. Krematxu horietakoa. Potolotxua, bai. Hau esan da. Gaur egun, juten bagara. Nahi dut esan, jogurra nik, egia esan horre, hausoko dendan eroste ditut, asko dut, baina inoiz, supermerkatuan, normalen juten eizen supermerkatuan, kontrolatuta dauzkan niri gustatzen zaidara. Ze batzu sartzotzie, ez negainata. Hortik eno ez, hortik. Kontu da, zu juten basara, ni oin bapatean, zure inguruko zein dagoan supermerkatuan dira? Seguro, zu markia esatea ezin da esan. Inguruan, holako haundi batera, juten ez. Haundi batera, bai. Zentro komertzialekuak eta jogurren atalera noa. Direla bi pasillo erraldo jazten direla hemendik eta ez duzun ikusten non bukatzen diren. Zure jogurra aukeratzea, aukeratzea badakizu zeinan, aurkitzea da, pelikula bat dago azten dela, beti leku bardinen dauz, orduan zukoak itzu? Ez. Jogurrak bai, baina zenbat jogur mota daude. Dauzkau, zaporetakoan, naturalak, galletakin, naturala, azukrearekin, marmeladarekin, gero, 6-8, 10 marka ezberdin. Galleta zaporedunak. Zaporea, zaporeak ia dana, marmeladarekin, oin daude batzu proteikoak, gero ez da gizzer. Claro, nik hemen euskal marka batekoak hartzen ditut, eta hori gustatzen zaizkit, eta horrek da, zaporetakoak eta bauzkate, eta horiek eta etxean, ni hori gustatzen zaizkit. Horrek aurkitzea, zurea esten denda batean, segia esan pasillo haundiak, oso haundiak dira. Eta zema jogur ezberdin dauzkagu. Niri gehien gustatzen gatena, eta beti errez aurkitzen die, zen normalen gatzatuan eta holan tartien egoten die, izaten die ardi esneanak edo hauntz esnean jogurrak. Baina aurrena gatzatuak eta aurkitu behar dituzu. Hori errexagoten da, ez? Arrautz esneak, azten dienean horixako lan handixoak txokolate kopak eta hor egoten dira. Patri, txorien ez da, niko luzea da, eta pasilloa dira, bi horrelakoak ero, Durangon da ona, horrelako bi pasillo luzea daude, alde bakoitzean, eta jakin bar duzun nora joan, eta nik hanbadakit eta ordan juten naiz, baina jogurrak ero eratekoa daude. Bai, labera, 200 gradu... Kuyatxoak, 15 minutu, holan egon arte, bale? Bale. Bai, hola xe. Hau hartukot, hau barrura. Bai. Zure patatak bebai hor ditut. Oso ondo. Listo, hor da naiten. Eka, bikain. Horia. Bizo, holan geratzen die, bai. Orduan, jarratxuzu jogur kontukin. Ez hori, daudela, dozenaka eta zuk esan duzuna, gainera animali ezberdinenak, hauntza, ardianak, gero dauzkazula, eratekoen artean baita, gero petixuxak, gero dienak hone txiki horietakoak, horre bezaporetakoak, eta, mundua dala egia esan jogurrana, lehen ezagutu izan dugu, etxean egitetik jogurra,
eta bakarrik, gure garaian zegoen naturala eta azukreduna, zu botatzen ziren nilako azukre, zebestela etzegoen. Eta gaur egun, zaporeak hasita, zuk esan dena, vainilla zaporea, galleta zaporea, marrubilimoi, banana klasikoak, eta gero, fruta esotikoenak, gero daude fruta pusketak azpian dauzkatenak eta olakoak. Eta gero dauz, bertxio berdinak, baina esne gaingabetua. Eta gero, hori laitak daude olakoak, eta dauzkazu, bifidusekin, berez badauzkate, baina oraindik gehiago. Zer, jente esan du, bifidus, jogurra beraz, jogur on bat bada, eta naturala bada, horrek badauzka bifidusak, eta onura berak ingo izkigu. Hori da, saltzia bezala, txala azpizuna proteinarekin. Zerbait izango du, gehigarria, betikoa, burnia gehituarekin, kaltzioarekin, jogurra kaltzioarekin, suposatzen du kaltzioa izango duela, esnea kaltzioarekin saltzen dituztenean besatzen duzu. Eta egia da, agian egongo da jende bat behar duela, gehigarri hori, olakoetan ulertzen dut, baina bestela da, zentzu gehiagi ez dauzkaten gauzatzua dira, eta, egia da, dana doa gehigarriekin gaur, gehigarriekin, gabe, glutenik gabe, hori ere badago, ze glutenik gabe berdina, arroz pakete bat erosetan duzu, eta ez dauka gluten. Edo jogurrak. Eta jartzen dizut, Gero egisa da, dauzela aukera pila bat, esne vegetalekin bebai, hau da, veganon da barazki jalentzako aukerak, soja jogurrak, kokoarekin, koko esnearekin jogurrak, almendrarekin, badauz, aukera desberdinak. Eta barazki jalentzako bebai, errezeta hau, honek ez dauka, proteina asko ez dauka, esnianak edo gaztanak, resenta baina badauzka proteinak. Kontua da hori da, bakarrik hau jango duzu guztien zehar, ez? Eta platerra hau jaten baduzu gainera, honek, lehenengo moduan jan alduzu, eta ero bigarren bat sartu alduzu, lehenengo moduan, sekale batzuk, txitxirio batzuk jate dituzu, ero babarrun batzuk era, eta hor proteina sartzen ari zara. Orduan, bazara, erotu behar, ze gaur egun, urtarrian gaude, egia da, kirola iten dugunu nabaritzen dugu urtarria dela, ze normalean beti korrik ateratzen garenak egun hauetan jende pila bat ikusten dugu kirola iten. Jende pila bat normalean ez zenuela ikusten, eta ikusten dituzu, badago kirol marka bat, denda bat, handia dana, eta erropa horrena berri erosita eta horrekin korrik egiten denak, ero igerilekuan, ero gimnazioan, ero denalakoa, eta ero jendearekin hitz egiten duzu, eta gaur egun zenbat dieta daude. Pila bat. Zenbat daude? Jo lehene gainera zerrenda bat indigu. Dieta desberdinena? Detox, garbitzaile horietako. Gero, gaur egun badago nola da, barabaldi intermitenteak ero hoien direnak. Hori ere, modan daude. Hoiek, benetan honek... Moda kaskarrak. Beldurra ematen dit. Ordezkapen dieta gauda, ematen arte dituzula, suplementazioak, eta horrekin, janari bat gutxi hau, jendeak hartzen du, pilula honekin eta hau eranda, baskari bat egin du. Venga, segi aurrera. Gero, keto dieta. Dunkanena ero hau zegoen. Hori oso modan jarri zan oindala urtiak. Baina, jendeak bada oraindik hartzen duela olakoak. Paleo dieta bada. Nik ontxe, bilurra daukat, zuk entzun duzu ozenpikena. Zein? Ozenpikena. Zein da hori? Hori hau ez dauketa puntauta. Ez da dieta bat. Da, holan, lehen diabetesa eta zaukien pertsonei, zeuze ematen jakiena, diolako, pintxaso batzuk, eta horrek argaldu itxen dago. Orduan, jendia dabil, hori erosten, da osasuntzako oso txarra. Eta hori eskuragarri dago jendean dako? Eta medikuak eta erresten da. Ez da, arazo bat larrixa. Ikertuko dugu hemen txorienen, eta ingotzu berba horren inguruan. Nik lehen hau, bakarrik mozten ditut, hemen txaukau, kuiatxoan, aragisa. Tipuleta bebai moztu otoran txiki-txiki. Berakatza, lehorra, freskoa bebai jarri zeikie. Hemen txaukat perresila, zigorrek hemen utzi dauena holan aprobetxauz. Jogurta, perresiarra. Baina perresilik gabe ezin dute kozinatu. Hori da. Gero, jarriko bebai feta gazta. Nik laukitxotan erosi dut, batzuk bebai etorten diolan osuak. Gazta fresko batekin ere inalko. Gaztan berakin. Zapore gutxia, baina, gero, egia esan, botatzen badiogu olako parmesano, esparmako gazta potente bat, gehien bat areken amango du, ez? Hori da, eta gero hori ingo duguna da, birrindu apurtxo bat, hori, limoian azala, eta, beraz, pasaten bazatu traputxo bat, ni posik. Bale. Dieten kontua, beti guk hemen esaten dugula, hor, gaur egun sarean, hainbat eta hainbat dieta dauzkagu, liburuak eta badaude, beti profesional baten eskuetan jarri zaitezte,
Eta profesionala izan da, titulatua, mesedez, ero medikue gana joan zaitezte, eta dieta bat inbar baduzue, norbaiten eskuetan. Ez, Josefinak hau egiten du, ero Jose Ramonek hau egiten du, ero gimnasioko batek hau esa osta, ez dakize. Bai, ero aldizkarian, jungarenean horzak konpontzera ero ofizioa hartu duguan olako aldizkari batan daudenak, eta ez dakize famatun dieta gertzen da. Hori, eta batek esperientzia hona aukitzia dieta batekin, ez dago esan nahi zure gorputza ibe ondo ingo dutzen. Azkenean pertsona bakoitzak mundua da, zure gorputza, zure egunerokotasuna, eta zuri gustetan gatzuna bai jateko, orduan, hortan kontu zauki da. Nik enekin nabain atera dutela Mediterraneoa 2.0. Zer hori? Bai, zen Mediterraneoan azukrea eta alkohola zerbait bazegoen da. Horiek, azukrea asko murriztu dute, eta ero alkohola kendu dute. Lengunean ongein ez, alkohola eta zitze egiten da hori. Eta orduan, hori ja 2.0 deitu diote. Baina, egia esan, guk bertan bertokoa, guk hemen zorionez danetari daukagu, eta gainera kalidadekoa, eta neurria, bai oso garrantzitsua da, neurria, eta beti esaten dugun hemen, ariketa fisiko pixka deitea, eta eskade behiltza esaten gimnasiora puntatu behar duzuenik, zigeri lekura jumeratu duzuenik, ez bizikleta bat erosi behar duzuenik. Pixkat muitzea, hankak eta pixkat normalean baino bixiago, baina holako detaile txikitan, lasai, kiloiek, eta, ahoa pixka zain duen, barda, noski? Hori argi da. Zentzua, ariketa fisikoa eta medikua. Argaldu nahi badazue. Eta, listo. Bestiak, badaude batzuk, dieta batzuk, ikusten duzu jendea, eta, argaldu naiz pila, eta gero hilabetera ikusten duzu, eta lehen zeukanak beste zeitzen bat hartu. Dieta hitzak hori datorre, hori dakarkila izenean bertan, hori da. Ikasten jatia, eta... Eta holexe, eta errezeta honek goxuak, osasuntxuak, eitxia. Hemen txaukau bete garrixa, dana nahaztia, holan osagaiak ikusi dituzuenak, honek, berriz bueltara, honek kalabazinetara, kuyatxuetara, honek itxasontzi txiki honetara, eta hau ingau, 180 gradutara, berotzen din arte, isa danaiak kosina uta da, kolorea tutsu bat kolore pixkat hartuko dute, gaztate izatera eta hori. Hori da. Eta holaxe, segitxuan gatoz, hau, holan bere puntuan dagoenien. Zer dino horrek? Dino, ja pres daula. Bai. Kolore txuartu dauela. Josh. Eta bero dauela. Bai, entzun dut hori, azkenengo, hori, uste dozala... Bai, abixu bat. Kontuz, baitu bai, eta jarraitu du abizatzen, kontuz nerekin. Nik uste dut batekin, egingo daula. Bat bakotzan dago igual, ez? Bai. Bai, gutxia harina zan. Esan du proteina garbia jaten dugula. Haren ze izango, esan hau lehenengo platerako da hori igual bigarrena, ez? Bai, nik horrela. Ba, hemen gure kuyatxo beteak greziarera da. Ja da. Itali, hori eskina batera. Eskerrik asko. Hemen. Nik baketa, sala jangarrixa dela, kuyatxoana. Eski bete garrixa gustatzen gatola. Esan, baina etxean jaten duzu, ero zer? Erabiltzen duzu? Ez du jaten. Ez, Ez bakite txatu daula, baina. Limoian ikutua. Txak? Ondo doi ez da. Benetan. Oso goxua. Bai. Lan, harintxua. Gazta sartu dugu tartien. Goxua. Baina harina da, patria. Zapore honea. Bai. Bikain. Oso goxua, probatu zazu etxean. Eta bixar. Torritxorien era, ze hastia elkarrekin dukatuko dugu. Ondo izan. Agur.